Horregatik. Hasi nahi bozu. Bai, arratsaldeon guztioi, ongi etorriak gaurko osoko bilkurara, eta hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2021ko ekainaren 17ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean, onartutzat ematen dugu orduan. Bigarren puntuan, ordezkaria izendatzea korporazioak ordezkatuta egon behar duen kide anitzetako organoetarako eta erakundetarako. Mankomunitatearen gobernu juntak erabaki du batzorde berezi bat sortzea. Mankomunatu daitezkeen udaleko gizarte zerbitzuak aurkeztu eta zerbitzu horiek mankomunitatearen esku usteko. Alkateak proposatzen dio udaleko osoko bilkurari lelena. Udal honetako ordezkari gisa zinegotzi hau izendatzea mankomunitateko debagoieneko gizarte mapa garatzeko batzorde berezian. Maitane Muñoz Goikoetxea. Bigarrena, erabaki hau jakinaraztea debagoieneko mankomunitateari eta interesdunari. Puntu honetan, zer? Ez? Onartutzat bai, Maider? Bai, atzaldeon danoi. Bai, guk puntu honetan, printzipioz bozketa eskatu nahi dugu, alde gaude, ados gauz, komunitatean gizarte zerbitzuetako mapa bat egin behar dalako lehen, eta aspaldi utzitako gai bat dalako, eta posten gara bai, Maitane Muñoz izetiaz ordezkaria eta ez alkatea momentu honetan izan dan bezala bai, uste dugulako gizarte zerbitzuetako zinegotzia bere horretan dala apur bat mapa honen gainean egon behar dana. Uste dugu, hemen esaten dan bezala, edo diktaminean esaten dan bezala, pandemiak atzeratu egin duela gai hau, guk uste dugu pandemia ez dela eskusa bat beti esateko gauzak ez direla egiten, eta pandemia garaian udalau 3 astetan egonda geldi, baina lan egiteko aukera asko izan ditu, eta uste dugu behingoz importantia dela dinamika baten sartzia eta gizarte zerbitzuen mapa dinamizatzia eta martxan jartzia. Esan gure geuke bai, pandemiatik aparte, adibidez, orain dela 6 urte ez dagoela aterpetxerik herri honetan, aterpetxea ez dagoenez asko eta asko dira kalean lo egin behar dutenak batez ere neguan, eta uste dugu gai honetan lan asko dauela egiteko, orduan alde bozkatuko dugu eta animatu Maitane Muñoz gai dan, edo, gai noski dala, baina, animatu martxan jartzeko mapa hau, lehen. Bai, Eba? Bai, bazen garaia mankomunitateak reakzionatzeko, nire interbentzioa ez da izendapenagatik, gaiari buruz baizik, debagoieneko udal gizarte zerbitzuen mapa eta zerbitzuen hauen kudeaketaren proposamen teknikoa mai gainean daukate 2017ko azarotik 4 urte pandemia bat eta oraindik ez daukagu eskualde osoan aterpetxe bakar bat. Arrasaten gainera, neguko aterpetxea itxi egin zen, eraikina oso egoera txarrean zegoelako, baina ez dute edo ez dugu beste leku duinago bat prestatu. Pertsona batek orain dela gutxi nirekin kontaktatu zuen, kalean zegoela lo egiten eta laguntza eske, nik gizarte zerbitzuen batzordera eraman nuen, alkateari idatzi nion, eta erantzuna izan zen, erantzun bakarra, beste herriko edo beste hiriko aterpetxean lekua bilatu eskero, Arrasateko udalak bidaia ordainduko diola. Eta tristea da, ez? Espero dut mankomunitatetik eta Arrasateko udaletik egunen batean borondate politikoa mai gainean jartzea egoerari buelta emateko. Besterik? Bozketara pasatuko gea, Ana? Eba Hauin? Alde. Ibona Rupe? Alde. Itxaro Artola? Alde. Amaia Ceziaga? Alde. Geizka Eraña? Alde. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Azpeleta? Alde.
Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Fernan? Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde. 21 baiezko. Onartua gelditzen da. 3. puntuan, Laboral Kutxa Kooperatiba Elkartea, Lagunaro Servicios Kooperativos Elkartea eta Elkarlan Kooperatiba Elkartea, 2019ko Elkartea edo ELK, ez dakit. Azaroaren 13an, Arrasateko udalarekin sinatutako hitzarmenaren 2. estipulazioari buruzko aldaketa tramitatzea, alegazioak ebastea eta aldaketa ontzat ematea. 2019ko azaroaren 13an, Laboral Kutxa, Lagunaro Servicios, Ikerlan eta Arrasateko udalak, Arrasateko hiri antolamenduko egitamu orokorraren AE22 Landiano, esparruaren kontserbazio mantentze eta kudeaketarako hitzarmena sinatu zuten. Tokiko Gobernu Batzarrak 2021ko otsailaren 11an egindako bilkuran erabaki zuen hitzarmenaren 2. estipulazioari buruzko aldaketak tramitatzea. Jendaurreko epean, enpresek alegazio idatzia aurkeztu dute, eskatuz, aldaketa horrek berrurbanizazio obra 2023ko ekainaren 1 baino lehen hasiko dela jaso dezala. Udalaren zerbitzu teknikoek aurkeztako alegazioa baiestea egokitzat jo dute. Horiek horrela, hirigintza ingurume eta mugiketasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. 1. 2019ko azaroaren 13an sinatutako Arrasateko hiri antolamenduko egitamu orokorraren AE22 Landiano esparruaren kontserbazio mantentze eta kudeaketarako hitzarmenaren 2. estipulazioa aldatzeko tramitazioan jasotako alegazioa baiestea. 2. Aurrekoa dela eta ontzat ematea hitzarmen horren 2. estipulazioa aldatzea. Berrurbanizazio obra hasiko da 2023ko ekainaren 1 baino lehen. 3. Ahalmena ematea alkateari edo haren legezko ordezko alkateodeari hitzarmena aldatzeko agiria sinatzeko eta hura gauzatzeko behar diren jarduketa guztiak egiteko. Interbentzioak? Orduan, bai eba? Bai, bozketa askatu nahi dut. Bale. Bozketara pasatuko gea, Ana. Eba Win, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Araña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde. 20 baiezko eta abstentzio bat. Beraz, onartua gelditzen da. 4. puntuan, Meatzerrek auzoan kokatutako 7 eta 8 lursailen inguruko mugaketa dela eta Angel Langaran Vitoria jaunak eta Jose Ramon Langaran Vitoria jaunak jarritako 271/2020 zenbakiko administrazioarekiko auzi errekurtsoan emandako epaia. Epaiaren berri izatea eta dagokion akordioa hartzea.
Donostiako administrazioarekiko auzien bat epaitegiak emandeko epaiaren berri izan da 2021ko ekainaren 7an emana, 271/2020 administrazioarekiko auzi errekurtsoan. Horren arabera, ezin da behar bezala osatutzat jo, errekurtzogilei eragiten dien mugaketa 7. eta 8. partzelei dagokionez, eta ondoriorik gabe utzi behar da, baiesten baitu ez direla betetzen horren premisak. Edozelan ere, eragotzi barik alde biei dagozkien jabarizko ekintzak, egikaritu behar direnak jurisdikzio zibilaren aurrean. Horiek horrela, hirigintza, ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, epai horren jakitun geratzea, Donostiako administrazioarekiko auzien lehengo epaitegiak emana 2021ko ekainaren 7an, 2071/2020 administrazioarekiko auzi errekurtsoan. 2. Epai horren epaitzarekin bat etorriz, indarrik gabe uzten dira 7. eta 8. partzelen mugaketak. Meatzerreka auzoa, San Valerio inguruko lursaiak mugatzeko espedientean jasotakoak, zeina onartu baitzen 2019ko otsailaren 5ean udaleko osoko bilkuraren erabakiaren bidez, eta mugaketak onartzeari eusten zaio. Espediente horrek eragindako gainerako partzelei dagokionez. Interbentzioak? Baieba? Bai, puntu honetan interbentzioa eskatu dut adierazteko Igor Urizar zinegotzi hoiak aktibo eta pasiboki adierazi zuela udalak ez zeukala arrazoirik gai honetan, baina udal gobernuak aurrera egitea erabaki zuen. Orain sententzia daukagu eskuartean eta arrazoia Igor Urizar eta familiari ematen dio epaiak. Bitartean 2 urte pasa dira eta familia oso baten sufrimendua egonda. 86 urteko emakume bat tartean. Hori adierazi nahi nagoen. Besterik? Bosketara pasatuko gea. Maider, bai? Bai, guk bere momentuan abstentzioa boskatu genuen etzerreukenako oso argi udal gobernuak akzio hau sartu behar zuen edo ez epaitegietan, eta ebak esan dauen bezala, deslinde hauek ez die legezkoak, eta horregaitik alde boskatuko dugu, hau da, deslinde hori bertan bera gelditzeko, deslindeak kentzearen alde boskatuko dugu. Bai, Anuska? Barkatu, arratsalde on guztioi, nik bai soilik puntualizazio batez, guk udal gobernu bezala epaiarekin bat egiten dugu, baina bai, Eba Buinzuk esan dezunaren arira, epaiak ez du inondiko inora mugaketan ez da sartzen, esaten du ez duela horretarako, ez dala mugaketan sartzen, esaten duen gauza bakarra da, premisak ez ditula ontzat ematen, beraz, mugaketak ez ditu, ez da esaten mugaketa bai, mugaketa ez, esaten duena premisak ez daudela ondo zehaztuta, ez direla onak gai honetarako. Baina berrez diok, guk epaiarekin bat egingo dugu, besterik ez. Maider? Ez Anuska, ez da horrela. Berak esaten dau, deslindea ez dauela egingo, oso argi gelditzen dalako, familiaren eskriturak eta aportatu dituen frogak demostratzen dutelako, bere momentu horretan, deslindea ezin dela egin, bere lurrak dielako. Eta, interpretaziorik ez dauko. Sententziak 12 horri ditu, eta ez dakit irakurri dozun edo ez, baina oso argi itzen dau, familiaren alde eta deslindearen kontra. Epaile batek esaten baldin badau, deslindea ezin dela egin, da, udalak esan duelako, pentsatzen dauelako deslinde hori egiteko eskubidea daukola, eta epaileak esaten dutza ez daukola eskubide hori, familiak aportatu dauen dokumentazioan argi agertzen dalako, deslinde hori ezin dela egin. Ez kamuflau, ez duzko arrazoirik emun, eta ni beste egunien galdetu notzan bezala bozeramale batzordean alkateari ez ustela erantzun ez dozuela kondion aztertu, hurrengo pausoa desjabetzapena da, eta informatuko dozue, desjabetuko dozuen edo ez zati hori. Baina sententzia oso argia da,
bueno, 1930ko dokumentazioa dau, ez bakarrik eskriturak, dauz testifikalak, dau informazioa argazkixena eta zikpakeko dokumentazioa. Orduan, arrazoia ematen baldin badotza familiari, mesedez, ez apaindu. Udalari ez duzku arrazoia emun, eta esan duzku deslindiak entzeko, eta obligatu duzku deslinde hori atzera botatzeko. Orduan, ez du esaten nun dan eta nun ez dan. Esaten duena da guk egin duguna ez dauela ondo. Ez dauela ondo familiak arrazoia daukolako. Eta hori hola da. Beste norbaitek? Ana, bosketara pasatuko gara? Eba Abuin, Alde. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Sesiaga, Alde. Keizka Araña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Okina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Bai. Kepo Orteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde. 21 baiezko. Onartua gelditzen da. 5. puntuan, Santa Teresa kaleko 4. zenbakian igogailua jartzeko eskaera dela eta okupatu beharreko lur zerretaren kalifikazio juridikoa aldatzeko espedientea erabakitzea. Santa Teresa kalea lauko jabeen erkidegoak proiektu teknikoa eta dokumentazio teknikoa aldatua aurkeztu ditu, eta horretan jasotzen da igogailua jartzea eraikinaren inguratzailearen barruan eta komunikazio vertikaleko eskailera kaxa berria eraikitzea kanpoaldean. Proiektatutako eskailera kaxa berria jartzeko handitu behar da lurzoru publikoaren okupazioa. Gaur egungo kaxari dagokionez, 5,75 metro kuadroko azaleran. Tokiko Gobernu Batzarrak 2021ko maiatzaren 13an hartutako erabakiaren bidez, hasiera eman zitzaion 5,75 metro kuadroko lurzoruaren kalifikazio juridikoa aldatzeko espedienteari. Santa Teresa kalea lauko eraikinaren aurreko aldean dagoena, muga egiten duena eraikinaren sarrerarekin, jabari publikotik desafektatzeko eta soberako lur sail gisa, ondare ondasun gisa kalifikatzeko. Espedientea jendorrean jarri ondoren, horretarako esarritako epean ez da aurkeztu inolako alegazio idatzirik. Horiek horrela hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea 5,75 metro kuadroko lurzatiaren kalifikazio juridikoaren aldaketa. Santa Teresa kalea lauko eraikinaren aurreko aldean dagoena, jabari publikotik desafektatzeko eta soberako lursail gisa, ondare ondasun gisa kalifikatzeko. Ahalmena ematea alkate udalburuari edo ura legez ordezten duen alkate ordeari partzela hori jasotzeko. Toki erakundeen ondasunei buruzko araudiaren 8.3 artikuluan xedatutakoaren ondoriotarako. Puntu honetan, interbentziorik. Baieta? Bai, bosketa eskatu nahi dut. Bale, besterik? Bai, nik hitza hartu nahiko neuke, eskerrik asko. Guk alde boskatuko dugu, azkenian Santa Teresa kaleko 4. zenbakian igogailua jartzeko lehen 4 metro zauzen hartuta, oin 5 piko hartuko die, azkenian lurzoru publikoaren 10 metro kenduko die. Alde boskatuko dugu, zergaitik, zaitik uste dugu, irisgarritasunaren baitan eta familiei eta bertan bizi dien pertsonei onura ondixak hartzen dut igogailuak jartziak, rampak eta holako gauzak. Baina kritika bat bai egin nahi dugu, hirigintza sailean irizpideak danontzako estielako berdinak.
Eta ez dauelako olako kriterio erregular bat, zeinei emute jakon baimen hauek eta zeinei ez. Zeinei emate jakon aukera lur publikoa hartzeko eta zeinei ez. Badauz pertsonak eta badauz komunitateak, zeintzuk dazen, 6-9 hilabete zai, jakiteko ia ascensora jarri dezaketen edo ez, lurzoru publiko hartu behar dutelako, 6-9 hilabete. Eta hau inefikazia galanta da. Osea, hola, guk uste dugu ezin dela lanik egin eta profesionaltasun falta handia da. Hori alde batetik. Beste alde batetik, bebai badaz, komunitateak nun eskatzen dauien oso zaharrak direlako, oso nagusiak direlako eta zailtasunak dituztelako irisgarritasunean, badauzelako gurpildun aulkietan edo ja oso zaharrak dauzelako, eskatzen ari direnak rampak jartzea, orain komisioan pasaudan bezala azkenengo aldiz, eta esaten jakien ezetz, eta ematen jakien irten bidea ezinezkoa da. Orduan, hor bai esatea, herri honek behar duela, eta kexa orokorra da, behar duela, hirigintza bat izan daizena positiboa. Izan daizela erregularra, eduki daizela zelabaitz, erabakiak hartzeko modu amankomun bat, hau da, ez batzuei bai, beste batzuei ez, Santa Teresan bai, Santa Mainan bai, Grupo San Juanen ondionez hai ez dakitzen bat denbora, bestien ez dakitzer, holan ezileik ibili. Eta uste dugu, kriterio falta eta inefikazia handia dauela. Hori da gure kritika, baina alde bozkatuko dugu, zaitik herritarren aldeko hirigintza aktuazioak baldin badie, alde bozkatuko dugu. Baina bai eskatzen dugu, mesedez errespetua jenteari, eta batzuei ainazkerrera bentzuten baldin bajakie, beste batzuei bebai, eta ikustia beti zein dan herritarrari onura itxendotzan hirigintza bat, eta ez trabak jartzen dituen hirigintza bat konstantemente. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea, Ana? Eba Buin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Araña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Bai. Kepo Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde. 20 baiezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da, 6. puntuan 2021ko araudi planaren aldaketa. Udal plenoak 2021ko otsailaren 2an egindako bilkuran besteak beste 2021ko araudi plana onartu zuen. Oraingoan, jarraian zehazten den ordenantza proposamena eginda 2021ko araudi planean sar dadin. Hirigintza ingurumen eta mugikortasun arloari dagokionez, Arrasateko udalerrian eguzki energia kaptatzeko sistemak jartzeko arautzen duen udal ordenantzaren aldaketa proposamena. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, 2021ko araudi plana aldatzea, aipatutako testua sartzeko. Bigarrena, aldaketa, udal web orrialdean erakusgai jartzea. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, bozketa eskatzen dugu. Beste interbentzioaren bat? Bozketara pasatuko gea, Ana. Eba Buin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Abstentzioa. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Araña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta,
Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugeni Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amairu baiezko eta 8 abstentzio. Onartua gelditzen da, 7. puntuan 2022ko ordenantza fiskalen onarpena. Barne antolaketa batzordeak udaleko osoko bilkurari honako hau proposatzen dio. 1. Behin-behineko onartzea espedientea 2022ko ekitaldirako ordenantza fiskalak onartzeko. Ondasun higiezinen gaineko zergan, zergaren kuota osoaren 50%ko obaria, eguzki energia aprobetxatzeko sistema jarrita dituzten ondasun higiezinetarako. Eraikin instalazio eta obren gaineko zergan, etxe bizitza erabileradun eraikinetako fatxadak birgaitzeko eskuartzeak sustatze aldera obariak aplikatzea. Eta AE47 alde zaharra antolamendu esparruak bere baitan dituen ondare elementu adierazgarriak baita ere bera osatzen duten egituraren, eraikinen eta espazio publikoaren garrantzia historikoagatik 50%ko obaria izango dute, aurrekontua 10.000 eurokoa baino handiagoa baldin bada. Zerbitzuak eta jarduerak egitearen tasak, Q epigrafean, ibilgailuak bide publikotik emateko eta ibilgailuok zaindu eta ibilgetzeko zerbitzuari dagokionaz, ordaintzea beharturik daudenen pertsonetan aldaketak. 2. Uztailaren 5ko 1189 foru arauko 16. artikuluan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakusten da ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea. Interesdunek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten idazkaritzako bulegoan 30 egun balioduneko epean, iragarki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin-behineko erabakiaren kontra eta uztailaren 5ko 1189 foru arauko 16. artikuluan ezarritakoaren arabera, erabaki hau hartuko da behin betiko onartutzat. Interbentzioak? Bai, Anuska? Bai, arratsaldean berriz ere, urtero legez, ordenantza fiskalen gaia izaten dugu betik, iaz ere izan genuen uztaileko pleno honetan, udal gobernuak ogasun batzordearen bitartez bere lanketa hau hasi izan ekainaren 2ko ogasun batzordean, ostean 16ko beste batzorde bat egon zen, ekainaren 30ean, eta azkenik aurreko astean uztailaren 8an diktaminatu zen non udal gobernuaren proposamenak orain bertan idazkariak irakurri dituenak. Hemen gure aldetik, udal gobernuaren aldetik, 2 mezu. Alde batetik, kontziente gara gatozela pandemiatik eta 2021 ere izan dugu 0 igoera egonda tasetan eta sargetan. 0 igoera hori izan genuen 21 horrela erabaki zuen baita iazko udalbatzak 0 zorre egoera batetan gaundelako. Aurten ere kontziente gara oraindik ez dela urte errezatarrentzat, familientzat, komertzioentzat, enpresentzat, eta baita gure proposamena da 0 zor horrek ematen digun egoera finantziario osasuntsu batek udaletxeari ematen dio aukera baita ere 0 igoera horretan jarraitzeko, eta horren ondorioz udal gobernuaren proposamenak gaur onartzeko, behin-behinekoz, behintzat, da bi obari horiek alde batetik parte zaharreko biziberritzea sustatzeko eta energia berriztagarriak sustatzeko bi obari, eta gero tasen gaietan, tasa publiko bat, non udaltzainetik etortzen den eskara bat izan da. Eta hau da guk gaurko
udalbatzan onartzera dakarkigun udal gobernuaren proposamena 2022ko ordenantza fiskalei begira. Mila esker. Maider? Bai, nik hitza Joseba Espeletari emungotzat, bera dalako gure taldian gai hau guztiz kontrolatzen dauena. Atzalde hon, bai, atzalde hon. Lehenik eta behin, adirazi behar dugu, ez dugu ulertzen ordenantza fiskalak ustaian onartu beharra hau, ez? Iazko moduan. Iaz ere azalpen berdinak egin genituen eta ulertu bere jarritzen dugu. Ez dakit, osasun krisi testu inguru honetan, inoiz baino arrazoi gehiagorekin usten dugu zuhurtziaz jokatu behar dela, are gehiago gainera, aurten, ekonomiaren bilakararen inguruan, ziurgabetasun handia dagoelako une honetan, batez be inflazioari dagokionez. Ez dakit, azken urteotako bilakararen kontra, inflazioa berpiztuko otedan beldur die eragile ekonomiko gehienak eta kontestu honetan, inflazioaren berpizte posiblearen kontestu honetan, udal gobernuak itxaron beharrian eta 2-3 hilabete barru izango dugun informazioari itxaron beharrian, ustaian hartzen ditu erabakiak eta, gusten dugu ez dela ez beharrezko ez komenigarrea orain erabakirik hartzia. Batez be, inflazioarekin zer gertatuko den gehiago jakin arte. Ezin dugu ahaztu, ordenantza fiskalak ez eguneratzea gobernuak planteatzen duen moduan inflazio kontestu baten udal ekonomiari eragin oso negatiboa ekar dakiokeela, naiz eta zero zor euki, markatu. Udal gobernuaren proposamena hasieratik landu dugu, eta gainera landu dugu erantzunkizunez. Eta esan dezakegu gainera, hasierako planteamentua hobetzea lortu dugula gure lanketarekin bidez. Guk usten dugu gobernuari dagokiola planteamentuak egitea, eta guri dagokigula alden neurrian planteamentu horrek eta proposamen horrek hobetzea. Eta lan horren emaitza da gaur ekarri dozuena, da, gobernuaren proposamena gure lanari esker hobetu dana. Beste gauza bada, guk usten dugula gobernuaren proposamena hasieratik nahiko proposamen tristia zala. Pentsetan dugu gobernu hau ez dela izen usarta, ez dago imaginaziorik azaldu, ez dago ekarri plantamentu berritzailerik, eta batzutan sensazio eduki dugu oposizioaren ideien zain egon dala, hor zaiak letxe eta harrapakariak letxe, guk plantatu algenuena xurgatu eta bere abaliz bezala, pleno bezperan komunikabidietan saltzeko. Hau da, atzoko egunez egin zinuten hori. Guk noski daukogula gure iritzia, guk noski daukogula gure eredu fiskala, baita dauko gure eredu soziala, eta horren alde, lan ingo dugu, baina emaitzak lortu alditugu nahi nian. Ikasi dugu bai oso irakarle honek izan zarielako zuek, buruarekin pareta behin eta berriro jotzen ez dugula ezer lortuko. Aurreko urtietan aurkeztu dugu proposamenak, eta zuen eredu fiskalarekin eta sozialarekin, talka itxen zabielako, baztertuak izan dienak behin eta berriro. Guk etxebizitzaren inguruan politika fiskala aurrerakoi bat aldarrikatzen dugu, eta etxebizitzaren inguruan arazo larria daukagulako arrasaten. Hori dakigu eta horretz plantatzen dugu. Baina gure proposamen guztien aurrian zuek antzungora saldu zarete. Agian izango da, etxebizitzaren gaiari amenabarren begiekin begatzen dozuelako, eta gu begatzen diogulako, oinarrizko eskubide dein nahi nian, arrasatearen bidezko aldarrikapen bezala. Guk kontu hontan, etxebizitzaren kontuan, eta beste kontu guztietan, egiten duguna esaten dugu eta esaten duguna egiten dugu. Guk gobernuan egon ginean foru aldundian eta gobernuan egon ginean udal hontan onartu ginean arau batzuk eta arau horrek baliatuz aplikatu ginean arau horrek emutezozkoen aukerak. Hau da, etxebizitza gutxi errekargoa esarri izateko araua onartu ginean batzarra orokorretan eta gero ondoren hemen aplikatu ginean errekargo hori. Zuek etorri eta kendu zinuten arte. Guk usten dugu etxebizitzaren kontuan, etxebizitza larregi darela merkatutik kanpo eta hori onartezina dala. Usten dugu etxebizitza gutxen errekargua, ondasun digin izan geneko zergan, dala neurri bat merkaturi aktibatzeko. Edo etxebizitza horrek konpondu eta merkaturatzeko diru laguntza programa bat egin leikela. Edo gobernuko bi alderdiok adibidez oin Gasteizen, onartu berri dozuen kanona ere, norabide berdinan joan leike. Baina guk ez bezala, zuek orain etxebizitza gutxenako kanon bat onartu duzue Jaurlaritzan. Hemen gobernua zaudeten bi alderdi berdinak.
onartu bai onartu dozue, baina noiz aplikau behar dozue? Nik batzordean galetu nauen, eta erantzun izan zen, hola, zorbaldak igotzia. Zerbaitetan ari zaretenaren plantak itxen dozue, gero ezer egiten ez dozuen bitxartian. Bueno, markatu, zerbait bai itxen dozue. Marketing itxen dozue eta horretan maizua zarie. Baina kanona jarraitzen dago aplikatu barek, nahiz eta Gasteizen onartu. Askotan esan dozue, pandemiak ezin dauela ignoratzean itxi, eta elkartasunaren printzipioa laua izetara zabaldu dozue. Honen inguruan zue badukotzue, mai gainen gure proposamen bat, iaztik, egoera zaurgarrian eta zailtasunetan daudenei, ondasunik izenen gaineko zergaren kuota ordaintzeko, diru laguntza ordenantza baten proposamena, hor daukotzu mai gainean. Guk usten dugu, eta, esperientziak erakutsi dozku bestu dal batzutan onartu dagoelako, egingarria dela eta legezkoa dela. Baina, zueko olakorik ez duzuen nahi arrazaten. Nik 2 urte daro jatemen udaletxian eta hobedia 3. ordenantza fiskalak. 2020koak, 21 eta 2022koak. Denbora guztiago daro zain, noiz eratuko dan progresibitatearen inguruan hausnarketa egiteko mai hori. Aurreko legealdian nik entzun daukotenez, hitzan munzan mai hori sortuko zala. Aurtengoan ere bai, eta ja, urte batzu daroiagu, zain. Guk usten dugu politika fiskalaren progresibitatea derrigorrezkoa da. Gure printzipio bada, eta usten dugu aurten ere, gai horren inguruan ez tala ezer landu eta ez tala ezer onartuko. Bukatzera joateko, ez dakitz. Onartzea zoiazten aldaketa uste hoben kontra gu ez gaz. Ez die guk neko genituzken aldaketak, baina, guretako gutxiegi eta ez nahikoa die, baina, ezer baino gehiago dienez, ez dugu kontrakotasunik adieraziko. Hori bai, kontrakotasunik ez dugu adieraziko, baina kritikotasunetik hartutako erabakisa da, ez gara kontra salduko, baina argi utzi nahi dugu, ez dugula inondik inora zuen eredu fiskala eta soziala babesten gaurko aldeko boto honekin. Eskerrik asko. Beste norbaitek, itzan nahi du, bai eba? Bai, ordenantza fiskalak udalak dauzkan erremintarik potentena da, aurrekontuekin batera, baina tamalez beste aukera bat galdu dugu. Beste proiektu politiko bat posible da eta beste fiskalitate eredu bat ere bai. 2021ko ordenantza fiskalen gaineko aldaketak oso urriak dira. Onak, tira aldaketak ez gaude aldaketa hauen kontra, baina urriak. Udalak baditu erreminta eta eskumenak gure herritarren alde gehiago, askoz gehiago egiteko. Zentzu honetan, emendakinak aurkeztu ditugu, baina udal gobernuak ez dauka gurekin proposamenak lantzeko benetako borondaterik. Erabiltzen duten aitzakia, kasu honetan, gure emendakinak osatu gabe daudela. Benetako borondate politikoa egon balitz elkarrekin eseriko ginateke proposamen hauek lantzeko, baina arazoa da guk proposatzen ditugun politika sozialak eta EAJaren eredu fiskala ez direla bateragarriak. Gehiago daukana, gehiago ordaintzea proposatzen dugu, eta hau EAJari ez zaio gustatzen. Adibidez, ohiko etxebizitzak ez direnen errekargua berreskuratzea, edo babes ofizialeko etxebizitzei hobaria handitzea, edo fiskalitatea industriala jarduera ekonomikoen zerga handituz, 1 milioi bat baino gehiago irabazten duten enpresei gehiago ordaintzea enpresa hauek. Aberastasunaren banaketan pausorik ez ematea, gizarteko ezberdintasunetan sakontzea da. Eta zentzu honetan, ordenantza fiskal hauek inmobilismoan kokatzen dira. Ondorioz, eredu honen aurka bozkatuko dugu, beste fiskalitate eredu bat posible delako. Mila esker. Besterik? Bozkatzera pasatuko gea, Ana? Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde.
Fernando Kina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde. 20 baiezko eta ezesko bat. Onartua gelditzen da. 8. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, dauzkazue berri emateak, eta 9. puntuan galde erantzunak. Galde erantzunen txandirik itzen dugu, bai, Maider? Bai, guk galde eskeetan, refleksio bat egin nahi dugu gai konkretu baten inguruan eta galdera konkretu batzuk espero dugunak alik eta modu zehatzenean eta zuzenian erantzutia. Arrasteko EH Bildutik adierazi nahi dugu oso arduratuta gaudela zaborren edukiontzien erreketekin. Ez dela azkenengo asteburuetan gertatzen ari soilik, baizik eta urte terdi dela gertatzen ari die olako ekintzak. Eta, oso arduratuta gaude, zetik ikusten dugu azkenengo aldian adibidez, etxe batetik oso gertu egon diela, edo eta ikastolatik bebai oso gertu egon die, eta arriskua handia sortzen da, eta herri arduratuta dau, eta gu, noski, berbe bai ez da. Ondo ikusten dugu beste egunean gure gana etortzia esanez ez dakizuela zer gertatzen ari dan, eta ez dakizuela zer egin, baina zoru etiko bat sortzeko asmoa zeuela pentsatu genuen, danok batera ikusteko zeintzuk izan leikien irten bidez berdinak, edo nola landu gai hau, eta alde horretatik asko postu ginen, eta oso positibotzak hartu genuen jarrera hori, bai? Baina, ara non, beste egunean, prentza ohar bat bota zenuten medioetara, non uste dugun zoru etiko hori alde batera usten dozuela, eta azkenean debate politikora eta lokatzetara eraman nahi dozuela gai hau, ez da? Eta zergaitik, prentza ohar horretan egin ziren adierazpenetan, dauzelako insinuazio batzuk edo seinalatzen da zerbait, guk ez dakiguna zer dan, eta horregaitik nahi dugu honen inguruan erantzunen bat eskatu, bai? Esaten nabilen bezala gai honekin ez dugu ulertzen zergaitik eginten ari zarien erabilera politiko gaizto bat. Eta orduan konkretuki gure galderak hurrengoak die. Esaten duten bezala, mesedez Anuska Andrea erantzun alba da, zuzenki, zer esain nahi duzuen, esaten duzuenien, ekintza hauek helburu bat dutela. Zer esan nahi duzuen, esaten duzuenien, adierazpen bat egin nahi dela, ekintza hauekin. Eta zer esan nahi duzue, aintzinako moldeak erabiltzen ari direla, esaten ari zarienien. Bai, Anus? Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin bakarrik esatea udal gobernuaren izenean gaitzespen ohar bat joan zala, inungo seinalizazio barik, gainera bai zuei eta oposizioko beste taldeakin ere nik ere zuzenean hitz egin nun, eta argitu genezuen gaur-gaurkoz dakiguna dauden ikerketak zabalik, eta dakigun horren inguruan guraldetik, inungo seinalizaziorik inorri. Soilik, gaitzetsi, guk ere bat gatoz ez direla ekintza batzuk guztiz ez direla onargarriak, onartezinak direla, arriskuan jartzen dutelako ondare publikoa, arriskuan jarri dutelako oraingoan herritar batzuk non goizeko 3:00 beraien etxetatik irten berri izan zuten, eta udal gobernuaren eta oposizioaren, udalaren, zuk orain esan dezun bezala, Morras Andrea, udalaren ardura, eta gai horrekin behin eta berriz horrelako gertakari gertatzen direnean herrian, udal gobernu honek aurrean pausu bat egingo duela eta gaitzetsiko dituela. Eta ez dago inungo seinalizaziorik inundik inora, eta soilik hori gure ardura horrelako ekintzak berriz gertatu ez daitezen, eta gaitzespen
irmoa, besterik ez, mila esker. Beste norbaitek, hitzan bai Maider? Bueno, Anuska, eskerrik asko galderak ez erantzuteagatik. Ez da egia esaten ari zarena, prentza oharra hor dago, ez da egia ez dozuela inolako insinuaziorik egiten, zetik guk ez dugu, galdera honek nik ez ditut asmatu, galdera honetan dauzen hitzak prentza oharra horretan doaz. Orduan, hemen guk bakarrik nahi ditugu erantzunak. Baina gertatzen da zuek, olako gauzak egiten dituzuenien, erantzunak ez dituzue emuten. Eta uste dugu, prentza oharra honekin adierazten dituzuela zeintzuk dien zuen gabeziak. Hau da, herrian benetazko arazoak dauzienean, zuek bestaldera begiratzen dozue, eta beti seinalatzen dozue, zuek ezarien norbait. Ez dakizuelako zer egin. Ez dakizuelako nola jokatu. Eta ez dakizuelako, inondik inora nola gestionatu gai hau. Ez da lehenengoko aldiz jendea bere etxetatik urten behar dalda, ez da lehenengoko aldiz urte terdian hau gertatzen ari dela, inoiz ez deuzue planteatu, behintzat guk dakigula, edukiontziak etxietatik aldentzea, momentu honetan arbolapetako edukiontziak etxe baten azpian dauz, justo azpian, eta gertatzen ari dien ekintza honekin, zuek gero praktikotasunean irtenbiderik ez dozu ematen. Prentza oharra horretan, irtenbideak eman barik, egiten dut zuena da, irmoki gaitzeztu, hori bai, baina botatzen dozue, olako zertzela da batzuk, antzinako moldeak, adierazpen askatasuna espresatzeko moduak, eta nik esan nahi dotzuetena da, hemen antzinako moldeak, orain dela 15 urtetako moldeak zuek erabiltzen dozuela. Hau da, ez dakitxetenian zer egin, eta olako gauza gertatzen ari dienean, lokasten dut politika, erabilera gaizto bat egiten dut, eta botaten dut prentza bat hasieran goizian oso amable gurekin, eta gero arratsaldean botatzen dut prentza bat guk inundik inora ez duguna entzun hori goizian. Orduan, Joseba Azpeletan ere kideak ondo esan dauen bezala, zuek hitzetatik ekintzetara pasetan zarienien hor alde izugarria egoten da. Eta orduen guk nahi duguna jakin edo nahi duguna esan da, zerbait salatu behar baldin badozue, zerbait insinuau nahi baldin badozue esariela kapasa gero erantzunak emateko, ontsa agertzen oso argi agertu dan bezala, banakixen ez osula erantzungo, Danok zakigun gure taldean ez osula zuzenki galde erreguetan, galdea hauei erantzungo. Baina prentza oharra hor dau. Prentza oharra hor dau, eta prentza oharrean esaten die gauzatzuk dauzela guztiz lekuzkanpo, ez dakigula nundik nora datozen, eta azkenian erakusten dauiena da, berriz esaten dut, zuen gabezia eta zuen ezintasuna herrian gertatzen ari dien arazoak konpontzeko. Beste galde eskalarik, bai Eba? Bai, prentza ohar honen edukia irakurriko dut, zatitxo bat. Molde zahar hauek atzean usteko eskaera publikoa luzatu diete, beraz, erakileei errespetua eta gizalegea bai dira, hain zuzen, elkarbizitzaren oinarrizko printzipioak. Hor, eragileak aipatzen dira, eta nik ere erantzun bat eskatzen dut. Esandakoa berresten nahi dut, horrelako ekintza guztiak gaitzesten ditugu irmoki. Mila esker. Bai, Kepa? Ni gauza bakarra esan nahi dutzutan Anuska. Eta da generalizauta dauen zuen jokaera bat edo jarrera bat gustatzen ez zaizkizuenian galderak. Kilkerraren ematen daue zuen jokabidea. Zeo zer galdetzen dugu, isildu itxen sarie eta horratzetik entzuten da krik, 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 krik. Ez dago zu erantzunik sekula esertelako bez. Bastante argi gelditzen da eta Ebak oso ondo irakurri dau eta Maiderrek oso ondo esplikatu dau, zuek hor zeo zer esan nahi zenutela eta eragileak zuzenean seinalatu egiten dituzuela. Baina argi eta garbi, ze testua Mondraberriko testua da, eta Mondraberrin jartzen du testua udal gobernua. Zuek idatzi dozu, ez da interpretazio bat, da guztiz zuek goitik bera sinatutako testo bat. Orduan,
ez baldin baduko zuen testo batein, edo zuek esan nahi zinuten gauzei erantzuna, zeozer izkutatzen zabiltziela da. Argi dau, zeozer izkutatzen zabiltzie, ez baldin baduko zue erantzuten zuen testuari. Orduan, mesedez eskatzen dizuegu aklaratzeko. Zuek aklaratu inbarko diguzu zuen hitzak nondik nora doazen, edo ez dauko zuen hitzen erantzunkizuna zuen gainean hartu nahi. Zuen hitzak dira hauek, Eta mesedez eskatzen dizuegu erantzun bat. Eskerrik asko. Bai, Anuska? Bai, barkatu ez dau jartzen eragilea, jartzen dau egileak, ekintzen egileak ez eragileak, egileak guk esaten duguna da ekintza hauek egiten dituzten egileak esaten dugula ez daitezen berriz errepikatu. Udal gobernuak guztiz gaitzesten ditu edonork egiten dituen horrelako ekintzak. Eta ez naz hartu bierremen, eraman nahi gaitzuzue horrelako diskurso politiko, diskursiño, ez nazela sartu bier, ez. Da udal gobernuaren gaitzespen ohar simple bat non egileak larun bat gauean gertatu zen gai horren inguruan egiletza horrek gaitzesten ditugu. Esaten ari gaietna da, gaizki egin dutela egile hoiek hori, punto, eta ez naz hartu bier inungo diskurso politikoetara, demagogia politiko netan, ez kepa, ez nazela sartu bier, ez hautzen eusue, ez gaitzuzue hor aurkituko, diskurso politiko, demagogiko honetan ez ega sartuko, gaizki pentseta jaku, zapatu gabian, edo nor dizen da ere, errezauenak kontenedore hoiek. Eta punto, hori da, hori gaitzesten dugu, eta ez daukagu ezer gehiago esatekorik. Mila esker. Bai, kepa? Aber, Anuska, nila kantzatzen hasinaz zuen, porque ez dut nahi zuregan pertsonalizatu nahi, zuen jarrera honetan. Esaten dozu, ez dozula jauzi nahi diskurso politiko demagogikoan, baina zu zer zara, ez zara politikoa ala. Zu ez altzara aurkeztu hauteskunde batzuetara udal gobernu hau, udaletxe hau gobernatzeko. Bai, ez da, orduan politika egitea demagogia da. Zuk esaten duzu. Diskurtso politiko demagogiko. Barkatu, baina zure taldeak eta PSR-en taldeak sinatutako testuan horretaz insinuazioa daz. Eta zuek jartzen dozue maigainean harri hori. Eta gainera esaten dozu guk diskurtso demagogiko politiko bat egiten dugula, baina nondik norazoaz? Nondik norazoaz? Zertarako zaudetu udaletxe honetan? Ez dozue politika egiten, ala? Ez, barkatu, zuek gestore hutsak zarie. Ez zinaten aurkeztu hauteskunde batzuetara. Bakarrik gestoreak eta orduan herritarrak kontratatu egiten zaituzte zuek hau gestionatzeko, onden nirara doia, nun bizigare? Zenolako herrixan bizigare? Barkatu, Anuska, baina hau politika da. Eta zuek testu horrekin politika egiten duzue. Eta seinalatu egiten dituzue antzinako jokamoldeak. Zuek seinalatu egiten duzue. Osak, mesedez, erantzun zure testuai, baina ez esan hemen ezariela sartu bihar diskurtso demagogiko politikoetan. Ze, zuk esaten dozuna eta idazten dozuena ez dauko zerikusirik. Inundik inora ere ez. Barkatu, eskerrik asko. Maider? Bai, bueno, apur bat kepak esaten dauen arira, ez? Berriz egiten dozu, testu horrekin egindana, kulpia da zuria. Zuk daukotzu errua. Ez nik. Hau da, oin diskurtso demagogiko politikoa gu itxen gabitzela? Baina hori nondik nora esaten dozu esarenien kapasa erantzuteko egin dotzuten hiru galderak? Eta prentza horretan insinuazio politiko izugarria dau. Osea, kutsu politiko izugarria dauko. Berriz esangotzut, zer esan nahi dozue ekintza hauek helburu bat dutelarekin? Zer esan nahi dozue adierazpen bat egin nahi dela ekintza horrekin? Eta zer esan nahi dozue antzinako moldeak direlakoakin? Benetan esaten doztazu hori ez dela demagogia politikoa egitea?
Eta orain gu gara, ez gaitu zue aurkituko, baina zue bakarrik sartu zari emobida honetan. Baina eske guk salatu nahi duguna eta gaitzetsi nahi duguna da, zuen ezintasun horretan, errudunak beti garela gu. Beti gara gu. Zaitik zuek ez dozue hartzen inolako erantzunkizunik. Eske ez dozue hartzen erantzunkizun simple bat besterik ez. Osea, zuek idatzitako testu baten inguruan egindako 3 galderei ez doztazu erantzun, eta mesedez galdetu nahi dutzut. Erantzungo oztazu edo ez? Kepa? Bakarrik esan nahi nuen egia jartzen duela, ez eragileak, barkatu nuska. Erantzungo oztazu edo ez? Ez daukate zer gehiago esateko hori, Morras Andrea, aurreko 2 bertsioetan, aurreko 2 adierazpenetan esan dut, esan barreko guztia, mila esker. Beste norbaitek? Badauka beste galdera, eskaera, beste zer? Bai, Kepa? Bai, ni bakarri bukatzeko esatia kriston ausardia falta iruditzen jatela ontxe bertan indozuena. Harria bota dozue eta eskua izkutatu indozue. Eta zorionez horretaz herrixa kontura bitzen da. Zorionez herrixa kontura bitzen da. Eta ez baldin bada konturatzen ez arduratu gu prekupako garela jendia jakitxia. Maider? Bai, Keparen harira. Uste dut politikoa garenok, ez gestoreak ez komertzialak, politikoa garenok erantzunkizun bat daukogula herriarekin. Eta erantzunkizun bat daukogula herrian gertatzen dien arazoekin eta guk egiten ditugun ekintzekin. Eta ja ardurat punto bat daukogu, ze zuek egiten duzuena hori da. Botaten duzue harrixa, baina gero eskatza eskutatzen duzue eskua. Botaten duzue edozer gauza, insinuatzen duzue edozer gauza, baina gero inoiz ez duzue aurpegia ematen. Orduan, heldu da momentu bat zuen politika dela koldarkeria hutsa. Batez ere, herri honetan gertatzen ari dien gai oso garrantzitsuekin. Heldu da momentu bat, nun gobernuko bozeramalea ez dan kapasa, oposizioaren buruari edo oposizioko edozein kideri erantzunak emateko. Erantzun zuzenak zuek egindako testu baten inguruan. Eta benetan, baina nire inpresioa da, ja, gobernu honen eta arrasaten korporazioan dauen maila politikoa geratu dela ezertan bez, ze, koldar batzuk zarie, eta ez daukozue inolako erantzunkizunik, ez dozue hartzen erantzunkizunik, eta behiratzen otazu beti bestiari. Osea, arazoa beti da bestiena, erantzukizuna beti bestiena. Eta zuek eskutatu iten zari, Eta, gentia gisa konturatzen hasi dela, ze ez basarie kapasak zuen testu baten inguruan erantzunak emateko, pentsau ze maila daukogun. Eta hori zan, eskerrik asko. Besterik? Inork? Amaiera emango digu plenoari, bai eskatzia, gure danon lenguaia zaindu deigun, eta besterik barik, urrengora arte, amaiera ematen digu plenoari. Eskerrik asko da. Ez esaten dozu plenoan edo prentza barretan ere bai? Maider, amaiera ematen digu plenoari eta urrengora arte.